Los objetivos
Bai, oso polita, oso omenaldi polita. Oso eta hitzeek hitzik ez dakat eta oso eskertuta bai, herritarra eta herritar guztiak. Bueno, herri osoa ez, hemen arratsalde polita pasa duzue eta azkeneko momentuetan, ikustetu oso munkituta, zakitze daukatu eskertzeko edo. Ez nik uste omenaldi oso polita diatela da oso guztigarri izan entzeko da oso polita eta beti gozu garetzeko eta bat. Esan digute, pilotan jarraituko duzula ez, ez dakit, nola ikusten duzu guain lakone? Pilotako afizio handia egat eta momentik gaztea hemen eta adete bitartze bintzat, herri bai afizionatu mailan eta bai herritako